eskarrik asko, arraun egunaren aitzakian hori jo aurrutu zeden guztioi. Atzo teknifikazio zentroaren inaugurazioa izan genuen, goizean ekitaldiak izan ditugu, eta ekitaldi nagusia arratsaldean, Baby Auto bigarren bandera ospatu da Oria Ibaiko 19. Jetxiera. Azken minutuetan Baby Auto bandera izan dena. Ondarroia izan da irabazle, 19:50ko denbora egin du Ondarroiak, bigarren herritarrak, hori jo 8 segundura sartu da, hirugarren San Pedro, 18 segundura, eta laugarren Urdaibai, 23 segundura. Hala ere, handia partaidetzarena da. Guztira 72 talde, ia 9. Ondarroia garaile, Baby Auto, bigarren bandera, datozela denak. Holtza txikia, enbeste gizon, halako gizonak zartzeko. Iaz ere Ondarroia izan genuen garaile, aurten ere bai. Zorionak talde osoari, laguntzaileei, prestatzaileei. Ondarribiako jetxieran hori izan zen irabazte, eta gaur buelta. Orion, Ondarroia, Jose Zoidik, Joseba Amunarrezi bandera emango dio, bigarren Baby Auto bandera lehena bezala Ondarribia edoa. Zoriona, Ondarribia talde. Mikel Orbaño no sé, berrogei urte bete dituela eta... Zoriona, Mikel! Mutilak oztu ingo direla eta Jose Luis eta Iboni hemen...